Bereziki azpimarratu dut gauza bat, idazlea badela deskubritzea, deskubrimenduarena. Bi modu daudela nire ustez nagusi idazteko, bata da burua erantzunez beteta eta beste bat da galderaz beteta. Nik galderaz beteta idazten dut eta nire itxaropena da prozesu horretan, sorkuntza prozesu horretan aurkitzea erantzun horiek. Eta gutxi gora bera hortaz hitz egin dut, nola deskubritzea den eta nola baita beste ideia bat idazketa den nire ustez ere egiaren lurralde bat. Fikzioaz ari gara, asmatutako gauzez ari gara, baina literatura bada egia plazaratzeko lurralde bat, zeinetan agertzen diren berunezko hitzak, pisua duten hitzak, gure egunerokoan bizuteria asko hitz horiekin gabiltzan bitarte.